Ordiziako udalak aurten ere, Ailak elkartearekin eta Diarekin elkarlanean, alkohol eta drogen kontsumoa murriztu eta kontsumo horren eraginei aurre egiteko programa jarri du martxan, Ordiziako menpekotasunaren 2016-2020 planaren barruan. Con este programa lo que pretendemos es reducir los riesgos directos de intoxicaciones, por ejemplo, o indirectos, como son accidentes, agresiones, peleas, etcétera, relacionados con el uso o abuso del alcohol y otras sustancias. Y a la vez también queremos colaborar en la prevención de situaciones que vayan en contra del respeto a la igualdad de género y tratar de reducir otros impactos no deseados de afección medioambiental en zonas de mayor confluencia por la práctica, por ejemplo, del botellón. Ailak eta elkarteko kideak uztailaren 25ean arituko dira gazteekin lanean. Bagea erabiltzaile eta droga erabiltzaile eta erabiltzaile ohiak. Ordun geure lana 2002 urtetik pero oinarria da arrisku murrizketa edatzea informazioaren bidez. Santana jaietako ekitaldikin hasiko gineke uztailak 25, arratsaldeko 7:00 amabita, arratsaldeko 7:00 gauerdiko 12 botilzal programa gauzatuko dugu. Programa honen helburua jaigiroetan alkoholaren aisialdi kontsumoen arriskua murriztea da. Programa hau Ailak eta elkarte gauzatuko do, herrian zehar botelloia egiten ari diren gazteekin. Uztailan 25 baitare, baina hau bai gaueko 11etan hasita goizaldeko ordubik arte, testing programa gauzatuko da urtero bezala, festa giroan drogen kontsumoen arriskua murrizteko helburuarekin. Programa hau ere Ailak eta elkartea gauzatuko do, eta karpa urtero bezala Arboledan egongo da. Eta gero, egun horretan baita uztailen 25 gaueko 10:00 goizaldeko 8:00 arte, martxan jarriko deu Diakin osasunaren sare asistentzial koordinatue, Diak Ordizin aita urdanetan kokatuta dauken egoitzan, ubikatuko da botikin hori, Urdun edozein inzidentzi gertatuko balitz, jakin, horrea inguratzeko aukera eukiko dola, Ordizin daun edonork. Goizeko 8:00 aurrea, zerbitzu honen lekuko hartuko do Ordiziko ambulatoriok. Ekintza konkreto dutaz gain, baita esaneko genuke, txosna batzorde eta herriko tabernari eta komertzioei gomendio ezberdinak eskaini dizkieula, beti ere indarrendaren legedi kontutan hartuta, eta nola ez, indarkeria sexista eta matxistaren aurka berdintasun sailak antolatu duen kanpainarekin ere bat egingo deula.